Komentatu dugu konposatu bitarrak izendatzeko badaudela modu ezberdinak, beste bideo batzuetan azaldu dut ja zelan egiten den izendapen sistematikoa eta stok izendapena, eta orain izendapen tradizionala azalduko dizuet. Ziurrenik hau da saiena eta garrantzitsuena. Bueno, jarriko dugu adibide bat. Adibidez, demagun daukagula. F2O hiru. Dakigu hau burdina dela eta oxigenoa, ezta? Aurreko kasuetan normalean beti jartzen genuen lehenik eta behin honen izena eta gero honen izena eta gero bete behar genituen aragoa, ezta? Bakasunetan ezberdin izango da. Lehenik eta behin jarri barko dugu bigarren konposatuaren izena bi, gero jarri beharko dugu lehenengo konposatuaren izena bat, hemen ja jarriko dizuet asterisko bat jakiteko, hau hemen jarriko dugun izena izango dituela arau batzuk, eta azkenik batu beharko diogu hemen atzean ziurrenik atxizki bat, normalean iko edo oso izan daitekena. Vale, joango gara gutxinaka saltzen. Baina, kasu honetan, honen izendapena izango litzateke oxido ferrikoa. Vale, joango gara ikusten. Lehenik eta behin, ikusi, lehenik eta behin hemen jarri dugu oxidoa oxigenarekin dauka zer ikusi, ezta? Bigarren izena. Eta gero, lehenengo izena. Esatea, bigarren izena hau, gainontzeko kasuetan bezala, ez dugula jartzen ez oxigenoa, ez hidrogena, beti jartzen dugula. Edo oxidoa, edo hidruroa, edo beste konposatu bat baldin bada oxigeno da hidrogeno ez daukana, izan daiteke, adibidez, klora baldin badauka, klorura, fluorra baldin badauka, fluorura. Bueno, dena izena gehi uro. Atxizkia, bale? Uro. Bale, orduan, lehenengo izena, hemen agertzen dena, arau hau betetzen du, bale? Izango zen, bai sistematikoan eta stok izendapenean, bigarren partean agertuko zen izen berdin-berdina. Bueno, hemen, izena eta atxizkiekin. Gero azalduko dizuet atxizkiarena. Lehenik eta behin nahi dizut azaldu zer nahi duen asteriskonek. Vale. Ikusten duzuenez, asteriskonek honi egiten dio aipamena. Fer. Ezta? Ferri. Ez dugu jartzen burdiniko, jartzen dugu ferriko. Eta, hau da, badaudelako zenbait elementu, hemen formulatzeko modu honetan jartzen dugunean aldatzen direnak. A ber, hemen daukat elementu guztiak. Erabiltzen ditugun elementu guztiak, bale? Eta jarri dizuet izen bakoitza, adibidez litioa, litiko bihurtzen da, bario, bariko. Hau guztia normala dira. Eta gorriz, markatu dizkizuet, pizkat aldatzen dena. Zilarra argentiko bihurtzen da, urrea auriko, burdina da kasu hau ferriko, sufrea ez da sufriko, baizik eta sulfuriko, hidrogenoa hidriko, manganiko, plumiko, bueno, horrialde hau justo egongo da link batekin lortzeko deskribapenean. Eta horrela ja, dudat dituzunean jakiteko ezberdina den, edo nola idazten den, begiratzen duzu hemen, eta ja gutxinaka joango garete buruz ikasten. Vale. Behin hau azalduta, kasu honetan burdina dugunez, fer hori jarri dugu, ezta? Burdinari dagokiona, ferrikoa. Vale. Eta orain, faltatzen zaigun azkenengo gauza saltzeko da, iko, oso eta atxizkiak zelan erabiltzen diren. Bueno. Birpasoa, lehenik eta lehenengo izena jartzen da beste bi izendapenetan atzean jartzen genueran berdina, oxido hidruroa edo ez dakiz uro atxizkiarekin, gero izena jarriko dugu lehenengoarena normala, baina daude salbuespen batzuk, horien artean burdina da fer jarri bat dugulako, iaia guztiak ez dute horrelako salbuespenik, baina badaude bospasei, aurreko horrialden agertzen direna, eta iko eta oso zelan jartzen dugu. Vale. Beriztuko dugu urrengo laukasuak. Vale. Ikusten baldin badugu oxidazio zenbakien taulan, joango gara metaleak ikustera, kasu honetan aluminioaren kasua. Aluminio hemen daukagu. Aluminioaren oxidazio zenbaki hori da. Baina hemen interestzen zaiguna da oxidazio zenbaki bakarra daukara, ezta? Bat bakarrik. Oso ondo. Orduan, aluminioa hartu dut adibide bezala oxidazio zenbaki bakarra dugunaren kasuan. Izan daiteke, bi oxidazio zenbaki izatea, eta burdina hartu dut. Zergatik burdina hemen daukagu, burdina dauka gehi bi eta gehi hiru. Dauzka bi oxidazio zenbaki ezberdin. Ondo da. Gero, izan daiteke, hiru oxidazio zenbaki izatea. Kasu honetan sufre hartu dut. Hiru oxidazio zenbakiak bakarrik izango dute ez metalik.
Kasu honetan sufre hartu dut, eta sufre hemen dago gehi 2, gehi 4, eta gehi 6. 3 oxidazio zenbaki ezberdin. Vale? Gogoratu, zutabe ezberdinak dira, Ez esan, ez baina lau dauzka, ez. Oxigenoarekin nahaztatzen baldin bada dauzka 3 ezberdin, eta hidrogeno edo metalekin nahaztatzen baldin bada dauka bat ezberdina. Hau aurreko bideo batean azalduta dago. Eta azkenik, 4 oxidazio zenbaki ezberdin dituena, jodo hartu dut. Jodoak dauzka, hemen ikusten baldin bozue, jodo, hemen, jodoa oxigenoarekin nahaztatzen direnean, 4 ezberdin ditu. Vale, ondo da. Orduan, ikusiko dugu nola izendatzen diren. Ez naiz hartuko ondo azaltzen zenbakiak nondik, bakarrik esango dizuet noiz simplifikatu ditudan, eta noiz ez ditudan simplifikatu, bale? Vale, orduan, daukagu. Aluminiaren kasuan, lortu dezakegun oxidazio zenbaki bakarra daukanez, oxigenoarekin egon gara etengabe nahaztatzen, bale? Oxigenoa goratu -2 oxidazio zenbaki daukala. Orduan, aluminiak oxigenoarekin lortuko du Al2O, goratu zenbakiak gurutzatu direla, eta deitzen da, araua jarraituz, bale? Lehenik izena, eta gero, arain zentratuko gara bakarrik atxizki horretan, bale? Hau deitzen da, oxido aluminikoa. Ikusten dugunez, atxizkia da, iko. Bale? Iko. Beraz, oxidazio zenbaki bakarra dugunean, iko atxizkia erabiliko dugu. Bale. Burdinaren kasuan, burdina 2 oxidazio zenbaki erabiltzen duenean, FeO geratuko da, simplifikazio bat gertatu delako, eta aldiz erabiltzen duenean, +3, horrela geratuko litzateke, eta izenak izango dira, oxido ferroso, eta oxido ferrikoa. Atxizkia kasu honetan, hemen dugu oso, eta hemen daukagu iko. Horatuko izuet, honetan erabili dugula gehi 2, eta honetan erabili dugula gehi 3 oxidazio zenbakiak. Sufrearen kasuan lortu ditzazkegun konposatuak izango dira SO, SO2 eta SO3. Guztietan egonda simplifikazioa. Goratu O, bi bat izan behar duela, eta ez baldin badauka, simplifikazio bat gertatu dela. Eta hauen izenak izango dira. Oxido hiposulfuroso, oxido sulfuroso, eta oxido sulfurikoa. Kasu honetan ikusten dugu, honek izango dela hipo erdian izena, eta gero oso, honek izango duela oso atxizkia, eta honek iko atxizkia. Vale? Eta azkeneko kasua izango da jodoarena, eta lortzen ditugun konposatuak honakoak dira. Vale. Garrantzitsu dena da ikustea zelan geratzen den. Vale. Oxidazio zenbaki bakarra daukagunean, beti atxizkia izango da iko. Bi oxidazio zenbaki ditugunean, oxidazio zenbaki basuak hartuko du oso eta altuak iko. Kasu honetan, gehi 3 iko, gehi 2 oso. 3 ditugunean, oxidazio zenbaki basuena, kasu honetan, gehi 2 hartuko du hipo oso. Erdikoak, gehi 4 kasu honetan, izango da oso, sulfuroso horregatik da. Eta, aldiz, altuena daukana, gehi 6 honek hartuko du iko. Vale? 3 daudenean, 3 hauek erabiltzen dira, basua, erdikoa, altua. Eta 4 ditugunean, basuenak hartuko du hipo oso, kasu honetan hipo oso hartzen dugu gehi bat daukagunean, oxidazio zenbaki, oxidazio zenbakia gehi 3 ari da erabiltzen da bigarren basuena oso, erdikoak iko, eta azkenak pariko. Zer ikasi behar duzue? Depende zenbat oxidazio zenbaki dituen, zeintzu dira erabili barretugunak, eta bakoitzak ze oxidazio zenbakiari dagokion. Basuenari, altuenari, beti jarri ordenean jakiteko zeini dagokion. Bueno, azkenean, gomendatzen dizuen gauza bat ikusteko eta trebatzeko hau ze hasieran pizkat kostatzen zaigu. Vale. Zuek hartzen baldin bauzu hemen, eta demagun erabakitzen duzuela, iko atxizkia berde kolorez margostuko duzuela. Honek oxidazio zenbakia bakarra dauka, ezta? Oxidazio zenbakia bakarra dutenek, iko erabiltzen dute beti, margostu hau berdez. Jakiteko hau beti izango dela iko. Berdina gertatuko zaizue honeketan, bakarra daukalako, eta aluminioan baita ere. Ze gertatzen da adibidez bismutoan. Bismutoa dauzka bi. Bi ditugunean, atxizkia dira oso eta iko. Vale, iko esan dugu berdez margostuko dugula, eta da altuena, ezta? Gehi 5, berdez margostuko duzu, Aldiz, gehi 3 oso atxizkia dagokio, orduan, esango zue oso adibidez, urdinez margostuko duala, orduan, hau berdez eta hau urdinez, vale? Goratu, iko berdez, urdinez oso, gero, helduko zarete ja, 3 oxidazio zenbaki ezberdina duten
elementuetara, adibidez, sufrea. Esan dugu sufrean. Altuena, iko, esan dugu iko berdez, vale, hau berdez. Hau erdikoak oso erabiltzen du, ezta? Vale, oso, eta txikienak, ipo oso, margostu adibidez, gorriz, vale? Berde, urdina eta gorria, vale, egiten duzu guztia. Eta jaltzen zarete, lau oxidazio zenbaki duten elementuetara, ikusten duzu oso gutxi direla, vale? Kasu honetan, ikusten duzu, basuena, ipo oso, esan dugu ipo oso gorria izango dela, vale? Hau gorriz margostu. Bigarren basuena oso, hau esan dugu urdinez. Hau berdez, eta hau, azkenik, handiena lau daudenen esan dugu per iko izango dela, per iko margostu alduzu adibidez horiz. Zergaitik esaten dut hau? Azkenean, horrela trebatzen zaretelako jakiteko zein erabili behar den non, iko eta kasu ezberdinetan, eta hori guztia egiten duzuenean, hau bezalako taulatxo bat lortu dezakezuelako. Ikusten duzue, hemen ja margostu berdez izango zen ikorekin iko erabili behar dugunean, urdinez izango zen oso, horia per iko, oso gutxietan abiltzen da, eta gorria ipo oso, vale? Eta baita ere metaletan. Oxidazio zenbakien taula hau, baita ere berri hau jarriko dut deskribapenean link bat lortzeko, baina hori da ideia. Zuek margosten baldin bauzue, honekin konparatu alduzue, ea ondo egin duzuen edo ez. Eta hasiera batean, hau izan da, ez duzu horren beste pentsatu behar. Eta trebatzen zarete jakiteko noiz erabili behar duena txiski bakoitza, kasu bakoitzan.